horretako, hasierako ipuin solte aretatik giro bat edo... Bai, hasierako ipuinetan nahiko berez irten zitean giro horren barruan neolako ni. Gero nahiko buru osteukinoan, Suedian kokatzeko Bilbon neola. Okurritzen zitezkean historia guztiak zeuden ez Bilbon girotuta, baina ni beste fase baten neon eta ja zitzaidan Suediako kanposatuei buruz idaztea etortzen ez, baina orduan hasi nintzen nahi eta pixkat provokatzen ez, irudimena sartzen nintzen Suediako web horrietan, Greta Garbo bizitza irakurtzen, eta pixkat provokatzen hori. Iruditzea dalako ingenioak muga batzu dauzkala, eta askotan irudimena tentatu inbar dezula, zer bestela utxetik ez dira sortzen ipuinak, orduan pixkat provokatu dituen historia horiek, eta saiatu modu baten edo bestean lehengo giro hortan sartzen.